Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6-etatik 7 minutu igaro diren honetan, gaur Bilboko Bizkaia pilotalekuan aurkeztu duten binakako serie B txapelketaren nondik norakoak, pronostikoak eta analisia egingo ditugu, beraz besterik gabe has gaitezen. Ohiko moduan, B serie txapelketan ere 8 bikotek jokatuko dute, 2 itzulitara elkarren aurka, lehen 2 sailkatuak zuzenean sailkatuko dira finalerdietara, 3. 6. aurren aurka jokatu beharko du playoffetako norgehiagoka eta 4. 5. aurka, gero horietako irabazleak izango dira finalerdietara sailkatuko direnak eta 7. eta 8. agur esango diote hasieratik txapelketari. 8 bikoteak aurkeztuko ditugu, batetik Baikok 8 bikote hauen aldeko apustua egin du, Agirre eta Ugarte Mendia, Larrazabal Salaberri, Senar Eskiroz eta Zubizarreta Morga Etxebarria. 2 hutsune nabarmen ikusten ditut hemen, batetik Unai Alberdirena, Alberdi bigarrenarena, eta bestetik Ekain Lizeaga Astigartararena, biak alabiak ordezko moduan arituko dira txapelketan, baina titular moduan ez dira arituko. Bestalde Aspek hauexek hautatu ditu Egiguren Bikuña, Salaberria Gaskue, Zabala Eskuza eta Dario Gabirondo. Beno, txapelketa nahiko orekatua izan daiteke, eta beraz, binakako txapelketa nagusiarekin egin genuen moduan, egin ditzagun, banan, sailkapenean gertatuko denaren sailkapenean uste dugun ordenean gertatuko denaren baitan analisi hori. Beno, lehen postuan Larrazabal eta Salaberri ikusten ditut. Iruditzen zait bikote indartsuena 2 hauek osatzen dutela, egia da Iker Larrazabal lehen jardunaldian ez dela izango, bere ordez Joanes Bakaiko arituko da. Ez nago ados Baikok egin duen kombinazioarekin, izan ere Unai Alberdi Ugarte Mendiarekin batera ipini dute eta Bakaikoa Salaberrirekin, iruditzen zait alderantziz izan beharko zuela, baina alaxe ipini dute kombinazioa Lizarran larun baterako eta ala jokatu beharko dute. Kontua kontu, iruditzen zait Larrazabal eta Salaberri bikote oso indartsua osatzen dutela, batetik biak alabiak jada lehen mailako dinamikan sartuta daude, batez ere Iker Larrazabal, Ruben Salaberriri ere San Mateoetan aukera eman zioten eta bere lana ongi baino beto bete zuela esango nuke. Gero Artolaren lesio horren ondorioz finaletik zuzenean kanpo geratu ziren, baina orokorrean Ruben Salaberri esango nuke maila oso honean ari dela, eta aurrean jada txapela irabaztea zer den badakien Iker Larrazabal batekin, bikote sendoa osatu dezakete. Atzean Salaberrik bermea ematen du, gainera 3-4 kuadroan pilota hartzen badu emateko gaitasuna ere badu, eta ezker horman sartzeko, eta Iker Larrazabal ez zer esan, ez? Egia da oraindik ere gaztea dela eta erregulartasun apur bat falta zaiola, baina bolea sekulakoak ematen dizkio, teknikoki ere asko hobetu du, tanto gehiago amaitzen ditu orain, eta kolpe oso biziko pilotaria. Beraz hauek lehen postuan ikusten ditut. 2. postuan Salaberriak eta Gaskuek osatzen duten bikotea ikusten dut. Hau ere, berme handiko bikotea dela iruditzen zait, batetik Iker Salaberria aurrean promozio mailan oiar nagusietako bat da, aurten lauterdikoa ez du jokatu, baina orain artean behintzat oiar nagusietakoa dela, horretan ez dago zalantzarik, urterik urte demostratzen ari da, oraindik ere finalerako aurrera pauso hori ematea falta zaio binaka, eta atzean berriz Andoni Gaskue izango du, berme handiko atzelaria, eta ematen diona inongo zalantzari gabe, eta promozio mailan desberdintasunak markatu ditzakeen atzelaria. Beraz, bikote oso orekatua dela iruditzen zait, eta hauek ikusten ditut 2. postuan. 3. postuan Egiguren eta Bikuña ikusten ditut. Hauek ere bikote sendoa osatu dezakete, batetik Julen Egigurenek aurrean
urtero, txapelketaro erakusten du zen olako doaiak dituen, baina beti hortxe, finalean sartze hori falta izan zaio binaka, txapelketa oso onak egin izan ditu, baina beti hor atarietan geratu hoi da, eta Inigo Bikuña zer esan, lehen mailako dinamikan dabilen pilotaria, hau ere, aurten bigarren mailan sartu dutena, eta aurrera pauso bat egiteko oraindu garaia, gainontzean berandu dabil, lehen mailan asentatzeko, eta hemen Bikuñak ematen baldin badio, egia da Bikuña ez dela berme handiko atzelaria, baina pilota hartzen duenean eman egiten dio, eta aurrean Julen Egurenek zulo horiek bikain baliatzen ditu, horrez gain defentsa handiko pilotaria da Julen, eta horregatik hauek 3. postuan ikusten ditut. 4. postuan Senar eta Eskiroz ikusten ditut, iruditzen zait bikote sendoa osatu dezaketela, Beñat Senar pixkanaka gora egiten ari den pilotaria da, eta Josu Eskiroz ere hortxe lehen mailan jokatua, asko jokatzen duen pilotaria, berme handiko atzelaria, naiz eta ez den jotzailea, baina oso pilota gutxi galtzen ditu, oso pilotari langilea da, eta honi tantoa egin behar izaten zaio. Eta aurrean Beñat Senarrek sekulako sotamanoa du, teknikoki behar bada tantoan amaitzen eta geixeago kostatzen zaio, baina eskuinez pilota hartzen duenean desberdintasunak markatzen dituena eta pilotari luzea da, eta horregatik bikote interesgarria osatu dezaketela iruditzen zaite bi hauek. 5. postuan Dario eta Gabirondo ipiniko ditut. Arkaitz Gabirondok lehen da biziko txapelketa izango du, baina egia da uda honetan zehar partida handiak, kombinazio handiak jarri dizkiola enpresak, eta ia gehienetan erantzun egin duela, esango nuke. Hor gogoratzen dut, beran jokatutako partida batean bikia igota jokatu behar izan zituela azken tantoak, eta alere partida amaitu zuen, beraz horrek esan nahi du, edo horri ikusten da zen olako pilotaria denez, langilea etxitzen ez duena, eta pixkanaka gora datorrena naiz, eta oraindik ere egiteko dagoen, eta bere akatsak noski egiten dituen, baina aurrean Dariorekin, egia da binaka Dario hori, bere Akilesen taloia edo izan dela esan genezake, binakakoa, baina kombinazio interesgarria da, eta hauek ikusten ditut 5. postuan. 6. postuan berriz, Agirre eta Ugarte Mendiak osatzen duten bikotea ikusten dute. Asier Agirre tartean egoteak asko egiten du. Eta iruditzen zait, Gorka Ugarte Mendiak txapelketa honetan nola erantzuten duen, aurreko txapelketan oso irregular aritu zen, partida batzuk Zubizarretarekin oso onak egin zituen, baina beste batzuetan gehitxo galdu zuen, eta behin galtzen hasi izan denean gero konfiantza nabarmen galtzen duen pilotaria da Ugarte Mendia, baina aurrean Agirre bezalako pilotari veterano bat izango du, eta hauek ere kombinazio oso polita osatu dezakete. Asier Agirreri aurrean tantoa egin behar izaten zaio, egia da, ikusiko dugu nola bueltatzen den arrotxapeakoa, lehen jardunaldi horretan Unai Alberdik ordezkatuko baitu, baina hauek horixe, 6. postuan. 7. postuan Zubizarreta eta Morga Etxebarria ikusten ditut. Naiz eta Irei Zubizarretak sekulako gorakada egin duen, Morga Etxebarria ez dut bere mailarik onenean ikusten, irregular atzeko kuadro horietan, gehienetan dominatua izaten, eta Iraitz Zubizarretak ezpaldin badio asko laguntzen edo, zail izango duela iruditzen zait bikote honek txailkatzea. Eta 8. postuan Zabala eta Eskuza, esango duzu, Zabala horixe lehen mailako dinamikan sartuta dagoen pilotaria hau ere, baina atzean Arkaitze, egia da horre izan zuela une bat, ez bazirudiela gorak azetorela, oraindik ere asko eduki dezake, baina lehengo urtean egia da, Julen Egigurenekin txapelketa ederra egin zuela, baina urten beste momentu batean ikusten dut, eta Javi Zabalak aurrean behintzat
diferentziak markatzen baldin baditu edo, aukeraren bat izan dezakete, baina sailkatzeko zaila ikusten dut bikote honen afera. Hauxe beraz uste duguna, ostiralean emango zaio hasiera txapelketari Beasainen, eta noski bertako norgehiagokaren analisia izango duzue. Bitartean ongi izan, agur!